Gure amez gaztorik okerrenean ere ez genukeen imaginatuko gaur hemen egongo ginatekenik. Israel egiten ari den genozidio hau salatzen oraindik ere. Minutuz minutu bizitzen jarraitzen duguna duela 77 urtetik ona. Azken 2 urte hauetan gordintasun bereziz. Genozidioa bortitz horren aurrean, herritarren mobilizazioa funtsezkoa izaten ari da gure gobernuek nazioarteko zuzenbidea bete eta jardun dezaten. Eta Nafarroa punta-puntakoa izaten ari da duela 2 urtetik ona. Jende asko ateratzen baita kaletara. Jalatik, Nafarroako herritar guztiei euren implikazioa eskertu baino ezin diego egin. Eta egingo ditugun ekintza ugarietan gurekin jarraitzeko eskatzen diegu. Gaur, inoiz baino gehiago, Palestinan jarri behar dugu arreta. Eta horregatik, datozen hilabetetarako hainbat ekitaldi prestatu ditugu. Udazken palestinarra izenarekin. Bihar bertan hasiko dira, urriaren batean, 100 bat palestinar iritsiko baitira. Ziklin for Gaza ekimenarekin batera. Donostiatik abiatu eta hiriburuan bertan amaituko da, eta itzulera leloa eramango du. Jala Nafarroa, arratsaldeko 6 ongitorria egingo diegu. Magdalenako zubian eta beraiekin igoko gara Gazteluko plazaraino. Urriaren 3an, Tuteran, Jala Herriberakon Palestinak manifestazioa deitu du, Foru plazatik arratsaldeko 7:00. Urriaren 9an, Rai Surani izango dugu berriz ere gure artean. Gazako giza eskubideen zentro palestinarraren sortzaile eta zuzendaria. Duela urte bete bere etxea bombardatu zutenean bizirik atera zena eta nazioarteko justizia gortean genozidioagatik Israelen aurkako salaketa aurkeztu zuen Hego Afrikako taldeko kidea. 2 urte hauetan zerbait ikasi badugu kaletatik egin dezakegun presio izugarria da. Horregatik gaur inoiz baino gehiago kaletara irtetera animatzen zaituztegu. Alde batetik, hilaren 15ko lanuzte orokorraren deialdia aktiboki babestuz eta urriaren 18an deitu dugun manifestazioan, kalera ateraz. Gure gobernuari eta Europari exigituz Israelgo estatu genozidarekiko harremanak erabat eten ditzatela, armak enbargatu ditzatela eta zigorrak aplika ditzatela, nazioarteko zuzenbideak ezartzen duen bezala eta aspaldidanik eskatzen dugun bezala.